Lan forestal hauek indala hilabete bat edo azkeneko hilabeteetan hasi ziren eta nabaria da bai guretzako bai inguruko herritarrentzako eragin duten aldaketak mendian. Pistak ireki dauriez, zuhaitzak bota da dena delako. Laurogeiko hamarkadan Mikel Unzueta Bizkaiko teknikari arkeologoa izandakoak Malmazingo aztarnategia gure zauen ikertu eta etorri zen mendia ikustera. Ikusi zauen olako zenbait arrasto, arresi posible batzuen arrastoak, bai eta eskuzko errota batzuen arrasto posibleak. Hori dela eta sartu zuten babes eremu baten, zona de presunción arkeologikoa delakoa, eta esan beharra dago babes honek nahiko luzea, zabala zala eta ondo babesten zauela mendi tontorrean zeuden zantzuak, aztarnategia edo dena delakoa. Guk ez dugu bakarrik lantzen aztarnategia eta lantzen dugu paisaiaren kudeaketa historiko hori eta bai esan beharra dago, naiz eta entresak hauek normalak direzan eta arkeologo bai herritarren arteko nolait akordio batzuetara heldu behar gara mendien kudeaketa normala egotearren, gure ustetan ondo egongo zen, hemen jarraipen bat egotea edo jarraipen arkeologiko bat ematea lanena. Gu behar dugu jabearen onespena gure lan arkeologikoak aurrera emateko, bai herritarren auzokideen bizitzak ez oztopatzea edo nolabait hasi izatea pieza negatibo bat mendiaren egunerokotasunean, ez? Hori dela eta, uste dugu baita be, industria forestalak birmoldatu behar dauela bere modeloak, bere lan egiteko moduak, baita be sartzeko eta egiteko industria forestal hori pixkat sozializatu edo egokitzeko auzokideen bizitzatara, baina ez soilik auzokideen bizitzatara, baizik eta Basauri eta Arrigorriagako auzokide guztien bizitzatara. Azken finean, Malmazin oso leku klabea da aisialdirako gure inguruan eta jende asko torten da eta horrela ikustea mendie, agien ez da egokiena edo.